Asteburu honetan jaiak ditugu Euskadiko hainbat herritan. Gaur gauerako kontzertu asko programatu dituzte, eta aurrekoetan bezala, seguru gaztean dana bilduko dela Euskal Herriko bazter guztietatik etorriak. Denoi gustatzen zaigu lagunekin gauez irten eta parranda egitea. Baina, eta gaua laia zena gaizki amaitzen bada trafiko ezbehar bat delata. Nork ez ditu inoiz kopa batzuk hartu? Nork ez du ba nera bezala kontzertu gau batean txorakeriaren bat egin lagunek animatuta? Eta ordu txikitan etxera itzultzean, nork ez du errepidean topo egin paseatzera edo kirola egitera irten den norbaitekin? Gauez, egunez baino errazagoa da ibilgailu batek geu harrapatzea edo geu koinezko bat harrapatzea. Argi gutxiago izaten da gauez, eta trafikoa ere txikiagoa, eta alaba autoak bizkorrago ibiltzen dira, eta oinezkoak berriz lasaiegi. Gainera, asteburuetan eta jaiegunetan gauez, kopa bat edo beste hartzeko ohitura daukagu, eta batzu hori txorakeriak egitea sartzen zaigu buruan, trafikoari arreta jarri gabe. Gidatzera goazenean kontuan izan behar dugu gauez ikuspen txikiagoa dugula, eta gainera asteburua edo jaiak badira, ziur asko lagunekin afaldu dugu, dantza egin dugu, eta kopa bat edo beste hartuko genuen. Eta gaua ondo pasatu ondoren, etxeratzeko ordua. Eta orduan agertzen dira nekea eta logura ere. Altiz, jende helduago askori goizea ikitzea gustatzen zaio, goizean goizetik, eguna urratzean txangoa edo ariketa pixka bat egiteko. Gauza korrela, nola murriztuko dugu oinezkoak harrapatzeko arriskua? Ba, ara, gauez are arretan diagoa jarri trafikoari, batipat oinezkoa bazara. Adi ibilgailu guztiei eta semaforo eta zebrabideetatik soilik zeharkatu errepidea. Oinez errepide batetik ibili behar baduzu, joan beti ezkerretik, ala hobetu ikusiko duzu eta hobetu ikusiko zaituzteta. Gainera, jantzi itzazu kolore argi eta erraz ikustekoak dituzten arropak, eta aldela, eramazu jantzi edo objektu argitxu eta isla zaileren bat. Egun argitzean paseatzera edo kirola egitera joaten direnetakoa bazara, kontu zibili eta adi trafikoari. Autoa gidatu behar baduzu, gauezare eta kontu handiagoz gidatu, eta etzazu alkohol tantarik ere edan. Oinezkoek eskertu egingo dizute, seguruagoa data, zuretzat eta zure ingurukoentzat.